Hor da epailea eta bandera bera, hasi da beraz, 12:26 minututan, 26 minututako atzerapenez hasi da Donostiako banderaren lehen jardunaldi honetako lehen txanda. Hogeigarren segundua bete da, baliogarria da irtera, patroiak bulla bizian. Hor da Jose Luis Korta oiuka, bera da entzuten duzuena. Hemen Arraun Lagunakekoa. Atzean daurrea mutilak, atzean daurrea tiroia. Aiba, tumba gehiago, tumba. Aiba. Asier Lopezen oiuak, Jose Luis Kortaren oiuak ere bai. ¡Estribor, ataque! ¡Ahí va José! ¡Arriba! ¡Arriba, vámonos! ¡Ey! ¡Es seguida tú! ¡Túmbale! ¡Ahí va Gora! ¡Hacia! Gogorari dira inolako zalantzarik gabe. Bi untzitako gizonak. ¡Atzean daurrea tiroia asko! ¡Ahí va bukatu! ¡Bukatu hacia! Asier López oiu bizian. Jose Luis Kortaren oriotarrak ere aldamenean dira. Hor duzue. Asier López Arraun Lagunakekoen patroia. Eta momentuz launtziak nahiko gogor irten dira. Nahiko gogor, ez dago diferentzi harrigarririk. Oriok untzi erdi batetako abantaila lortu du behar bada. Hortxe dira oriotarrak. Arraun Lagunak bigarren. Ciudad de Santander irugarren eta laugarren kaletik momentuz laugarren behar bada zarauztarrak. Akoariun gainetik beraz pasatu dira, 2 minutu estropada zidenetik. Luis Mario Lazagasti Lucia, irtera honi buruzko komentarioa, oso gogor Arraun Lagunak eta Orio, eta oso hurbil gainera, bi untziak. Bai, nik uste nuen pixka tresalde jongo zala Orio, baino ez, hemen bizkin bat bastartu inda, ez? Biak aldamen nahi dute behen gerra partikularrein. Bueno, ikuste da Arraunen oso ondo dugu estila, bai Arraunda, bai Orio ere bai, Orio trainero erdi bat bentak hartu dio, baino estropa guztietan Arraunek bilargo oso onak egiten ditu, oain ikustea salto desenten itena idala bastarrontan, baino estropa oso poliki die bilek. Hor dira beraz, lehen kaletik Arraun Lagunak, bigarren kaletik Orio, helikopterotik hartutako irudi honetan, ikus daiteke diferentzia. Santander irugarren kaletik irugarren postuan kokatu da, azken kaletik, laugarren kaletik zerbait atzerago zarauztarrak. Eta hemen dago burruka nagusia, Orio eta Arraun Lagunaken artean. Epaileak agindu dio orain Jose Luis Kortari, baborrera joateko, argi eta garbi ikusi dugu maniobra hori. Hortxe ditugu beraz, Arraun Lagunak eta Orio. Ba, gure untzitik hartutako irudiak hauek. Bada mugimendua hor, Lucia. Bada mugimentua. Bai, kantuan oan izetxo honekin olatu da genia pixka moitu india eta movimentu desentia da, Arraunen egiteko guain txartu, indu pixken bat. Ikuste da, txalopa muturra ze olatu eta edatzen duen da, hoi olatu da, indarrak jotze dulako da. Katamaran gainean dugun kamarak ere lan berezi izango du gaurko honetan. Baina helikopteroan beste kamera berezi bat jarri dugu, eta honek laguntza ederra emango digu. Hor dituzu oriotarrak. Helikopteroaren bidez hartutako irudiak, eta oiuka Korta. Venga, cosa, venga, ahí va Pachi, ahí va Pachi, ahí va Mergoa. Jose Luis Korta banaka bere mutilak animatzen. Lehen kaletik Arraun Lagunak, gogor baita ere. Hor duzue, Arraun Lagunak eta Orio, aurreratu eginda orain Donostiako untzia. Untzi erdi bat badute Donostiarrek, Lucia. Bai, irudiotan ikusten danez, ba, nik uste hemen bipuentetetik aurrea pixkat beak aurrea, jutizko Arraun Lagunak. Bai jauna, hor ditugu Donostiarrek.
Azier López gaztea dute patroi bezala. Bere gizonak zuzendu nahia. Eta hor erlojua. 5 minutu eta 11 segundu orain. Lanak hasi direnetik gizon hauentzat. Hortxe dugu, bi untzi hauen arteko erreferentzia egokia. Lehen kaletik lehen postuan Arraun Lagunak, bigarren kaletik bigarren postuan Orio. Untzi erdi bat bada bi traineru hauen artean, beraz, pare bat segundu terdi pare bat segundu, eta guazen gu ere, Baborra aldera, ikusteko Santander eta Zarautzen artean zer gertatzen den. Hortxe ditugu hirugarren kaletik Santander aldekuak, eta baita ere laugarren kaletik Zarauztarrak. Batira hemen ere beste hainbeste, untzi erdi batetan ditugu beak. Hirugarren kaletik Santander eta laugarren kaletik Zarautz. Nahiko lasaia ikusten dugu orain itsasoa. Baina lehorretik eta helikoterotik gauzak hobeto ikusten dira jakina. Bai, urrutitik beti itxasak emateo kalmatxo dola, ez geureta juntako nizete dira movimentuak. Ez dago zalantzari. Hemen ditugu Arraun Lagunakeko gizonak eta parean Oriotarra. Hemen dugu berriz ere helikoteroko erreferentzia. Bueno, emate du Orio berriz bastante aurretu zaiola, Bai, ala dirudi orain. Azier López bere mutilak animatzen. Arraun Lagunak eta Orio brankaz branka hor burruka bizian. Orio aurreratu eginda orai bai, bitin bat. Badoaz bi untzi hauek aurreraturik lehen txanda honetan. Orio eta Arraun Lagunak. Bigarren kaletik Orio da orain aurreratu egin dena. 7 minutu eta 20 segundu. Lehen txanda honetako lehen luzea. Hor txari dira dominatu nahian arraunlari hauek. Azier López oiuka. Komentarista lanak ere egin dizkigu hor. Arraun Lagunakekoen patroiak Azier Lópezek. 2 minutu inguru hori da bere kalkuloa eta ez da ez okerra. Hay que aprovechar, lehenengo urtia eta lehenengo bandera, me cago en Dios, ahí va! Tira ba, Donostiarrak, moral handi. Lehen kaletik Arraun Lagunak, bigarren kaletik Orio, burruka bizian biak. Atzerago Santander, hirugarren postuan, eta Zarautz laugarren postuan. Hori beste burruka bada, bitin bat atzerago. Pásale mucho, chavales, pásale, acaba, la prueba acaba muy bien, ahí va, señor, 4 minutos va, Xigu, ahí va, Hor dituzue, kanpokaldeko balizak, hemen ikusiko dugu untziek oraindik burutu behar duten distantzia. Hor ikusten dituzue lau untzitxoak, goikaldetik hartuta eta distantzia. Orio eta Arraun Lagunak nahiko parekaturik, hemen biak atzerago Santander eta Zarautz. 9. minutuan sartu gara. Eta berehala izango ditugu ziaboga egin nahian lau untzia. Arraun Lagunak eta Orio aurretik. Azier López esaten guztien lana dela hori. 13 arraunlariak eta patroia denak hor maniobra prestatzen. Baita ere Oriotarrak. Portaren oiuak ere badira hortartean. Jose Luis Kortak serie berezia eskatu du orain.
Amarreko bat eta orain beste 10. Bigarren amarrekoaren bila, hortxe Orio eta Raul Lagunak eta paliza bertan duzue.